Kaixo, dakizuenez, lanean istripuak gerta daitezke, eta lanagatik gaixotu egin gaitezke. Horrelakorik ez gertatzeko, behar beharrezkoa da laneko arriskuak prebenitzea. 10, 11, 12 eta 13 eduki multzoetan, laneko arriskuen prebentzioaz arituko gara bideoz bide. Guztira, 4 eduki multzo ditugu. Lehenengoa, 10. Eduki multzoan ezagutuko ditugu laneko arriskuen prebentzioaren oinarrizko kontzeptuak. Bigarrena, 11. Eduki multzoan aztertuko ditugu legedia eta antolamendua. 3. Ondoren, 12. Arrisku faktoreak eta beren prebentzioa. 4. Bukatzeko lehen sorospenak ikasiko ditugu. Jarraian, bideoak ikus ditzakezu. Klikatu binetan bertan bere bideoa ikusteko. Zuen interesekoa izatea espero dugu. Aio!